Hasi nintzen arraunean 10-11 urterekin, Hondarribian. Aitona arraunaria zen, San Juangoa. Eta orduan etxean beti izan da arraun giroa. Eta hori bizitu dugunez, hori gehi futbolean txarra nintzela. Orduan hasi nintzen arrauna kirola egiten. Orduan izan da, etapa handi bat, 30 bat urte Hondarribin arraunean. Eta gero bazken urtean Lekeition. Gutxaera Hondarribin ja bukaeran sumatzen nuen motivazio aldetik eta nahi nula beste pausotxo bat eman, osela desberdina. Eta esan ziaten, Lekeitiokoak lagunduko nien bultzada bat ematen, trainerua sendotzeko eta hobetzen juteko. Eta egia esan, azken 3 urte hauek asko gozatu ditut, bai entrenatzare eta arraunlari bezala. Ardurak batez ere. Arraunlari bezala, azken finean zure buruarekin dakasun konpromesu hori eta taldeekiko dakasun konpromesua. Baina ja entrenatzaile bezala hasi baseak kudeatzen beste arlo batzuk, beste ardura batzuk, hor beste burua uste batzuk, arraun egiteaz gain eta prestatzeaz gain jun badezu buruan beste gauzatu lan. Oso polita izan da, asko disfrutatu dut. Tentsio handia ere bai, zeren liga igotzeko aukera izateko, hau da playoffera joan ahal izateko, lehenengo saikatu bartzea gure ligan, lehenengo bitan. Orduan udara oso intentsua izan da, ibilik era 4 talde, gutxoa era 4-5 talde, punto gutxitan eta emaitzako oso estu jun dira, ja ligaren erdialdea bukaera iritsi arte. Orduan, zaude dinamika batean, margen gutxirekin estopa asko ez daude, orduan margen gutxirekin akatsak zuzentzeko, edo ez baduzu asmatzen hobetzeko, eta orduan bai izan da liga estua. Gero behin lortu genunean postu hori, jartzen buru belarri aukera hori aprobetxatzeko. Eta oso polita zeren kluba izuntzako Lekeitioko kluba zebilen, 13-14 urte, saiakera hori egiten. Gertu ibili dira, orain dela 5 urte geratu ziren 100-ekotara igotzetikan, eta beraiek, garai hortan ikasi zutenakin oso garrantzua izan da oraingo momentu hau kudeatzeko. Beti motivazioa da, estimulua da, orduan, zeraiten bila zabiltza inbestu urtetan, lortzen dezunean, gogoz da ilusio. Behar dela atxegena, behar dugu asimilatu dena, pixkat hausnartu zer lortu da, nola lortu da guzti hori, gero mekanismo berriro martxan jartzeko. Exigentzia maila handiagoa da, arlo guztietan, logistika aldetik, bidaiak urruna joan beharko gara, Galizia joan beharko gara, babesa gehiago beharko da zuzendaritza taldean, entrenamendutan ere, beste erabateko prestakuntza da. Oraingo ligan larunbat arratsalde eta igande goizten entrenatzen, estropa egiten dira orduan hor ere egokitu behar da. Zan bukatzen duen jan ere konpromisoa bukatzen duen aurten. Eta orduan gatu ginen hitz egiteko nahiago nola dena bukatzen zenean biltzea eta hitz egitea. Orduan bain bilduko gara, egia da nik lehenengo behar den nire hausnarketa, pixkat ikusteko ze indardakadan egiteko erronka berri honi, eta, printzipioz ustut ez dela goin nengo arazurik, beste urte betez jarraitzeko. Ez da erreixa, zeren hemen ere irakasle bezala ardura asko daude, eta gero ere Lekeitio urruti dago, orduan jun etorriak luze egiten dira. Solapatzen direnean bi funtzioak, hor ja zailago egiten da, baina, printzipioz aukera dago kudeatzeko dena, eramateko dena, orduan, uste dut zaiatu nitekera. Denak ospatzen dira, ez? Eta denak etortzen direnean gustora hartzen dituzu eta denetan sentitzen duzu zait ezberdina. Baina badaude batzuk agian geratzen ezkizunak, ez, barruan. Arraunlari bezala,
goatzen ez lehenengo gaztesunan, lehenengo kurnia gaztesunan beti berezia da. Baina batez ere anaiarekin kontxera hasi genunean. Elkarrekin hasi genunean ontzi berdinen Hondarribian 2013an. Eta hori oso berezia izan zen, zeren bestean zaude partekatzen besteekin garaipen bat. Hemen zaude partekatzen aldi berean, baina beste ikuspegi batetik bai, eta ikustea beraiek nola progresatu duten, eta nola egokitu garen, eta nola guzti hori indako ibilbide hori fruitua duela ikustea beraiek begietan markoak, eta ilusioak, eta irrifarrak, eta guzti hori oso asko bete dit. Ez dakit hurrengo urteko helburua zer izan beharko duten. Argi daukadana nire helburua zen beraiek goi mailara bueltatzea, eta orain gustatuko litzatekeena goi maila hortan gutxienez asentatzea edo ondo moldatzea.